Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Saldo! Izterrak, txaloak, balantzaka. Eskuak! Bira, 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 begietara begira. Bira, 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 ikutek elkarri begira jarrita. Kaixo ikusentzule eta ongi etorri gaurko programara. Gaurko unten lanbide eskolara hurbildu gara, Elizondon dagona hain zuzen ere. Izan ere, Saharatik etorri diren aurrak bakelekua hemen dute. Eta horregatik haiengana hurbildu gara. Haien bizimodu hemen nolakoa den jakin nahi dugulako. Eta gaur gainera sorpresa beresi bat dute. Xirrikituen jostunak unetat horri baitire ipuinak kontatzera. Beraz goazen ikustera ze ipuin kontatzen dizkiguten eta bertako lankideek ze kontatzen diguten. Etorri gurekin! Para abrirlo tenemos que hacer tambores. Ahora que todos a ver, más fuerte, más fuerte. Y nuestro pequeño ratón había viajado por todo el mundo. Tuvo una idea y le dijo que viajara por todo el mundo y que descubriría la gente maravillosa y muchas cosas que nunca había. Y entonces nuestra amiga le dio un pequeño beso.
Lupe eta Aitaren gana hurbildu gara, hain zuzen ere hauek dira Saharaztaneko elkarteko kideak, eta haien gana hurbildu gara informazio pixkat gehiago jakiteko. Zer modu zaudete? Ongi gaude. Bueno, konta iguze pixkat, nola hasi zen proiektu txiki haundi hau? Bakalekukoa, pues, izan genuen aukera errantzaguten iten zutela Bizkaian eta aur gehiago atratzeko Saharatik, eta, bueno, pues, animatu ginen. Lagundu ziguten kartzen guatzeak eta manjiriak eta gauzek, eta harpatu genuen etxe ederrau eta abiatu ginen bakalekukin. Eta bakelekoa gutxi gora bera zenbat urte dara mazkin martxan? Hau 2. urtea. Eta, bueno, ikusten denez, baztan guzian implikazioa jaso duzu ez, tala? Bai. Pixkat, azaldu iguzu ez dakien handako pixkat zer den bakeleku hau, Saharaztanek lortzen duen bakeleku hau, zer da bertan egiten direnak edo ze ekintza egiten dire bertan? Hemen aldugunek, dena voluntarioekin egiten dugu lana, eta gero pues, tortzen dire tailerrak itera, bidaia batzuk itera, jenden laguntzakin pues, aldugun egiten dugu. Orduan erran daiteke elkartasunetik abiatutako proiektu bat dela eta hori duzuela oinarri ez dela? Bai. Eta pixkat, helburuak imaginatzen ditut, oinarria askoz lehenago hasi zela bakelekoa baino, nola izan zen Saharaztanen hasiera? Begira, 2000 urte ingurun hasi ginen, edo hasi ziren zenbait famili, Saharako umeak onatek hartzen oporrak bakean proiektu barrenin, bakoitza bere etxean uda pasatzera. Gure familia personalki 2003 urtean hasi ginen, eta zonaldeko beste famili batzuk ere bai. 2009 urte arte, ibili izan ginen elkarterik osatu gabe. Famili bakoitzak egiten genuen algenuena, proiektu guzti hau antzinateratzeko. Eta ia 2009 urtin, duela 8 urte, eratu ginen Saharaztan elkarte bezala. Gure helburuak baziren Saharar herriari laguntza ematea, eta Baztan Bidasoako zonaldeko familiak elkartu ginen bertan. Helburua nagusiena zen udako bilabetetan umeak onatetorri eta familietan uda pasatzea. Hori helburu nagusia eta aldi berean horrekin batera ere Saharar herriak bizi duen egoeraz solastu alizatea eta ezagutzera eman alizatea izan zen. Horrela segitu izan dugu, zenbait urtetan, 2009 urte geroztik Saharaztan izen barruan, familietako oporrak bakean proiektuan zinara ematen, eta Lupek erran bezala duela iaz, 2016 urtean hasi ginen bakeleku proiektuarekin. Diferentzia dago, hemen, bakelekun, umeak batera egoten direla, ez direla familietara joaten. Aurten, 2017 urtean, familietan 9 ume daude, Baztan Bidasoa zonaldean. Ume gehiago ateratzeko aitzakia izan da bakelekua osatzea. Beste modu bateko planteamendua izan da, denak batera aterpe baten uda pasatzea, baina helburu nagusia beti ere ume gehiago, Saharar ume gehiago, zonaldean oporrak pasatu alizateko. Eta pixkat, konta iguzue, nola jaso duzu zuek, zuen pertzepziotik bederen, Baztanek nola jaso du hauen etorrera eta pixkat proiektu honen islada? Guk antolatzen dugu ekitaldi desberdinek eta jende laguntzen du pila bat, Txorosin, txaloan edo erraten dugu zer behar dugun, edo zer egin behar den eta jendeak akuitzen du beti, Da harrera arrasa-arrasona, bai. Orduan, sentitzen duzu proiektuan sinesten dutela eta berez ikusten dutela arazoi hurbilago bezala Saharaztan sortu zenetik? Ez dakit arazoi bizitzen duten gu bezala gu gaudela sartu ebarnean, baina laguntzen dute pila bat. Eta konta iguzu pixka zuen etxetan imaginatzen dut sahararrak egon direla urte hauetan zehar, nahiz horrein bakelekoa egon. Nola izan da esperientzia ume bat etxera ekartzeanarena, jakinik familia bat duela, jakinik ez dela adopzio bat, eta ez dela ere ez harrera etxe bat arazo batengatik, bederen familian baizik eta igual gizarteko arazo batengatik. Nola bizitu izan dugun, famili gehienok komentatzen dugunez, oso positiboa beti ere. Egin izan duguna izan da gure etxeko ateak umetxoei ireki.
eta gurekin uda pasatu ahal izatea. Hasieratik beti dakigu 2 hilabeteko oporralditxoa dela. Ez dela hemen gelditu behar dutenik, edo ez dela adoptatu behar ditugunik, ez da. Oporralditxoa, 2 hilabeteko oporraldia gure etxeetan pasatzia. Bueno, asko ikasi izan dugu, bai, eta gertatzen dena ere bada, zuk uda bat eskaintzen diezu ume hauei, eta haiek uda horretan izugarrizko pozak eta ematen dizkizute, itzultzen dizkizute, ez? Gero egia da, haien familietara itzultzen direnin, oporrak akitzen direnin, bueno, tristura punto bat ere izaten dugula. Baina beti ere hori jakin izan dugu hasieratik. Egun batin oporrak hasten dire, eta 2 hilabete beranduxeago akitzen dire. Orduan, hemen bezala gu ere oporretara joten garenin badakigu, egun bateko hasiera dugula eta akitu behar zaizkigula oporrak. Eta horrela bizitzen dugu, edo nik personalki horrela bizitu izan dut bai. Ez da erresa izango horrez gain, etxe berri batera sartzen dire, kultura ezberdin batean gainera parte hartzen dute, eta gainera ez dute hemengo hizkuntza hitz egiten ez bata ezbertzea. Nola da komunikazioa aurrekin? Hombre, lehenbizien da zaila. Gestuakin edo alduzun maneran ulertzeko beraiek ere, baina ikasten dute pila bat, Aste baten muren ja badakite solasten, badakite zer nahi duten, nola eskatu, eta da izugarria bai, ikasten dute pila bat. Orduan, erraten alda egokitzen direla errex hemengo errealitatera eta hemengo familietara. Bai, beraiek bai. Nabaritzen duzu ere bai, haiendako txoke kulturala handi bat izaten dela Euskal Herrira etortzea kasu hontan? Hombre, lehenbizien bai, dena da beretako berrie. Argie, ure, etxea, eskalerak, dena, jendea, handire dena beltzak, hemen gara dena xuriek, hizkuntza, dena, beraiendako da, dena desberdine. Eta nabaritzen duzu handitzetan herrialde hauetan, globalizazio honi esker izaten dute admirazio puntu bat, eta batzuk gorroto puntu bat bertze herrialdekiko. Zuek nabaritzen duzu xuriak izateagatik edo hemen bizitzeagatik haien aldetik bertze jarrera berezin bat? Ez dakit zer erantzun horri, Bueno, argi dago, 2 kultur ezberdin garela, guk haien gandik ikasten dugula, eta haiek ere guk gandik ikasten dutela. Egun horiek horretarako aprobetxatzen dugu, pixka bat elkartruke bat egiteko, gizarte ezberdin, guk gizarte hau erakusten diegu, pixka bat nola funtzionatzen duen, eta haiek kontatzen digute, pixka bat ere, nola den haiek eguneroko bizi modua. Egia da, bertzalde, hemengo oporraldia akitzen denin, bertako familiak ere kanpamentuetara joaten garela edo joaten direla, Orduan, nola paitxeko gure beste helburu bat ere mantentzen dugu, lanerako, kultur ezberdinetako trukaketa hori egitea, Bueno, umeak ere, harritzen dire, gauz pila batekin, Lupek erraten zuen bezala, ura argia nahi dugunin, grifoa ireki eta ura dugu, argia piztu eta ura dugu, bide berriak, karreterak, etxeak ere oso diferenteak direz, baina, haiek ikasten dute, eta guk ere ikasten dugu beraien gandik pila bat. Eta haien familian dako, zer suposatzen du bere seme alabak 2 hilabetez kanpoan egotea? Imaginatzen dut, kanpamentutara joan zatenean, transmititu izindatzuetela Imaginatzen dut ez dela errexe izango, zure seme alabak guztia 2 hilabete bertzez familia batean, nahiz badakizun ongi tratatuko dutela, beti badago beldur edo kezka hori ez dela? Pentsa, benetan, edo guk hausnartzen duguna da, benetan beharra dagola. Zeren guk, geronek ez genitun utziko gure seme alabak munduko berze herrialde batetara 2 hilabeteko joatea, Orduan hori noiz egiten duzu, benetan beharra handia dagoenean, Kanpamentuetara jisten garenean, edo telefonoz hitz egiten dugunean, gutxitan bada ere, beti haien aldetik eskerrak eta eskerrak erraten digute, eskerrak haien seme alabak zaintzeagatik, eskerrak haiekin negoteagatik, haiek laguntzeagatik. Orduan hori da, gehien bat eskerrak eta gero guk hemen hausnartzen dugu beharra handia dagoelako,
Mhm. Hasieran zenbat familia hasi zineten gutxi gora bera ekartzen aurrak Saharatik? Balen aipatu dutenin, 2000 urte ingurun hasi izanen zen zonaldean, eta nik uste dut, nik dakidala, 2 edo 3 famili zeudela, 2 edo 3 famili, gero hor errepikatu zuten, 2 urtez, beraiek, eta 2003 urtin, gurekin batera badakit beste zenbait famili sartu ginela, eta gaur egun, 2017an, harrera familietan, aurten 9 ume daude. Eta hortik aparte, Saharaztanen, 22 famili inguru segitzen dugu. Faltan botatzen duzue familia gehiago egotia aur gehiago ekarri ahal izateko, bauzu sentsazioa eska ez dela edo konten zaudete bauzen zenbakiekin? Hombre, gehiago baldin baziren eitxo be. Ez guretako beraiendako, zertaz hango egoera da arratxarra. Orduen 2 hilabete hemen egotia beraiendako osasunan aldetik ere ona da, jateko aldetik ere bai, eta uniz gauzengatik. Orduen gehiago familia baldin baziren hobe. Gainera ez dakitenentzat, zuek egiten duzena pixka da medikura eraman, dentistara eraman, eta pixka zuen helburua da ere bai osasun aldetik han igual edukitzen ez duten zaintza hori ematia, ez dela? Bai, hemen iten zaiote errebizio kompletua, gero begiak ere behiratzen diote, eta hortzak ere bai. Eta analiziz eta dena egiten zaiote, kusteko aber nola diren, batzu badute anemia, bertze badute parasito batzukan badirenak urangatik eta hola, orduan hemen tratamentok ematen zaiote. Eta guztionek gastu handi bat ekarriko du, azkenean aurrak hemen egotia kostu bat da. Nola egiten duzue dirua berreskuratzeko edo lortzeko pixka bat? Bueno, egiten dugu ekitaldi desberdinek. Egiten dugu Saharar egun bat egiten dugu, besta. Gero tombolak egiten dugu, Elizondoko ferietan eta Donesteko ferietan. Gero kamisetak, boletoak saltzen ditugu, pulsera, aldugune. Lortzeko diru ezertaz, okeen bidaiak aurdan dio behar dire, eta gero hemen egoteare bai kosto batera hundie da. Diru laguntzak jasotzen dituzuen onbaitik hau posible egin alizateko? Guk eskaerak zonaldeko udaletxe gehienetan sartzen dugu, pixka bat urte bakoitzeko programatuta duguna, aurrekontuak aurkezten ditugu. Bastango udala, da gehien laguntzen diguna, badire hor gero beste udalen bat ere diru aldetik laguntza txikitxoren bat ematen diguna, eta gero ja, bakelekuk sortzen dizkigun gastoei eta aurre egiteko ere, taldeko batzuk hor lupetarteko, egoten dire, alden enpresa gehienetan, eskaerak egiten, eskaerak sartzen, eta lan pixka bat da. Urte guztian zehar egin beharreko lana, baina, azken finean lortzen dugu handik edo hemendik gehienetan, dugun aurrekontu hori estaltzeko diru ateratzen. Urtea hunditz gadaramazkizue proiektu honekin, eta oinik hemen jarraitzen duzu, urte hunditzetan jarraitzeko intentzioakin zaudete eta gogoekin? Momentuz bai, bai. Eta konbidatu nahiko zen dituzten bertako ikusleak proiektu honetan parte hartzera? Bai, albezain jende gehiena laguntzeko pres dagoena, lortzen dugu laguntza, baina nahi duenak sartzen alda tranquilamente eta probatu. Ikusko du, berak ematen duena, baina gehiago jasoko du. Eta bai? Horren antzinin ere, gu osatu ginen Saharar herria laguntzeko. Gure iritzia bada, ojala umetxo hauek etorri beharkoz balute. Inoiz gehiago horrek erran nahiko luke nolapait beraien lurraldean daudela eta ez refuxiatu erkanpamentuetan, ez? Orduan, Lupek erraten duen bezala gu indartsu gaude eta idea honekin aurrera egiteko gogoz, baina ojala, Saharar errefuxiatuak haien lurraldera itzuliko balira eta gauzak beste modu batera egonen balira. Egia delakoan eta hala izango delakoan espero dugu guk gure borroka egitea, zuek jarraitu horrela lanean eta borrokatzen. Eta, mila esker gaur pixkat zuen esperientzia kontatzeagatik eta zuen
bideo hontan gertatutako gauzak gurekin konpartitzeagatik, eta zuei badakizue nahi izan ez gero, hemen Elizondon dago bakelekua, eta esku zabalik hartuko zaituztete, bai laguntzeko, bai aurrekin denbora pasatzeko, eta aldena eta nahi dena eskaintzeko. Mila. Azten zara zuzola zen irazuten bere matean, Vale. eta listo, gero ingo dugu kortia. Bueno, eta kitzeko eskerrak eman nahiko genituzke, proiektu guzti hau aurrera ateratzen laguntzen digutenei. Badaude erakunde publikoak, non hezkuntza departamentua, bertako lanbide eskola, Baztango udala, bertako beste udalak eta badaude enpresa pribatuak laguntza ematen digutenak ere, gehien bat elikadura, udako elikadura pasatzen digutelakoz edo ematen digutelakoz, eta gero egia da zonaldeko norbanako person dexentek ere laguntzen digutela, bai orain udan bertan, eta bai urtean zehar egiten ditugun ekintzetan parte hartzen dutelakoz, eta denei eskerrak. Bueno, eskerrak zuei ere, gaur hemen guri hartzeagatik, esperientzia politau kontatzeagatik, eta pixkat errealitate honen partaide egiteagatik gure ikusle guztiak. Eta zuei ikusle, badakizue nahi izan ez gero Elizondon, lanbide eskolan egonen dire bakelekuan sahararrak, aur sahararrak, eta nahi duzuenean edozein laguntza mota ematera etortzen altzarete, edo bertako egoera eta bertako giroa bizitzera eta ikustera. Mila esker eta bertze bat arte. Y ahora
cuando tú lo necesites, ellos te ayudarán. Y desde entonces, el pequeño Grandullón, cuando veía al pequeño sonriente rosa, se acercaba a él y le daba un besito. A ver, todos un besito. Y cuando veía al más inteligente, se acercaba a él y le daba
Y espero otra vez volver a compartir con vosotros muchos, muchos cuentos. Lehen aipatu bezala, gaur kontan xirrikituen jostunaek egon dire bakelekuan eta hemen dago bertako musikaria, olai gehintze arte, zer mu zaude? Ongi, eta zuek. Ongi, bueno, konta iguzu pixkat, zergatik etorri zate gaur kontan onata? Bueno, pues esken izakuten hoxe ez, atxalde pasa bat itera tortzia, pixket, pues aurrek bertako ipuinak eta ezagutzeko, eta nolabait postaldean hoi elkarrekin pues joko desberdinek iteko, eta kantuen eta pues aitzeko, eta pues onartu ginen. Eta pixkat konta iguzu ze egiten duzu xirrikituen jostunek? Bueno, orokorrean da, pues hoi ez, dire, hola, generalian solastuz, ipuin musikatu batzuk, baino bai egia da, pues, gauza desberdinek lantzen direla, ez? Beti, pues, ipuinen bidez, saiatzen gara, pues, nolabait gai desberdinek lantzen, ez? Eta, pues, musikakin horrei fonduan nolako emozioak edo transmititzen, eta, pues, kantu haunitz eta gehien bat saiatzen gara, pues, igual, edo galtzen nahi diren kantak, edo ja inbertzea hitzen ez direnak, pues hori pixka berreskuratzen ez, heldu diren generazioei eta transmititzeko. Eta gaur kontan, imaginatzen dut egoera ikusita, bertako aborrurek ezagitela ongi bertako hizkuntzak, nola egin duzue funtzionatu ahal izateko? Bueno, pues ez genekin ze hizkuntzatanin, eta bazagon nahiekin saharar ja heldu bat, eta berekin solastu dugu eta errandaku favorez espainolez iteko berak traduzitu alizateko. Eta pues, gehien bat, oixen, gaztelera zinta, beraitu de pues, momentu guztietan traduzitzen eta haien hizkuntzan pues, kontatzen ipuina ez. Baina ege da inbertzen, bueno, intelektuatzeko manera horrekin edo haiek entenditu dutela nondik zaien historia. Saiatu gara pixket ipuin desberdine, pues, eremu desberdinetan iten, haiek ulertzeko, ez, nondik zaien gauza, eta nik pentsatzen dut, pues, ulertu dutela eta ez dela problemik egon inongo momentutan, pues, pixket ulertzeko nondik zaien historia. Eta zer sentsazio izan da gaurkoan talde hontan egotia eta pixkat parte izatea ekintza honena bertako aurrekin? Jo, pues guk espero ginen igual, ez zutela ulertuko ez, edo pixket arrotze izan ingozitzaiela udena, eta igual pixket kaos edo izaten altzela momentu batzuta, baino egirran egon dire denak arras adi, eta kusentitzaien jo, kriston emoziona, eta pues gure partetik ni benpin arras gustora sentitu naiz, eta kusten da hoi ez, pues ze ilusio egiten dien, edo zein, edo keinuk edo, eta kustentzitzen arras gustora, orduan jakitan haiek ze egoera baduten, hemendik kanpo, pues, betetzen duzun zerbait da, bai? Ederki, bueno, mila esker etortzeagatik, plazera handi bat izan da zuei ikustia, eta berriz ere ikusiko garelakoan. Bai, mila esker honitzuei. Gero arte. Aio. Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.